Bueno, ¿y a ti quién te gustaría ser? A mí me gusta abrir una farmacia que gente mayor, pobre, si tiene algún problema y ayudar a ellos. Muy bien, muchas gracias. Vale. Zer nahiko zenuen izan zuk beste instituto baten edo ze lanbide nahiko zenuen izan farmazeutikaz aparte, eta ze ba? Nik uste kamarera izango nintzala. Azkenian jende ezberdinakin egoteko aukera ematen dizulako, jende ezberdinan bizitza ikusteko momentua izatea dakalako, eta bueno, bai zerbitzu bat eskaintzeko. Vale, ba, eskerrik asko eta aio. Zuei. Bueno, ¿y a ti qué te gustaría ser si no fueras camarera? ¿Qué oficio tendrías? Pues trabajar en un taller. ¿Y por qué te gustaría? Pues porque me gusta, digamos, conocer un poco más de herramientas y investigar un poco ese tema. Bueno, pues muchas gracias. De nada, a vosotros. Ba, zuk ez baldin bazinu egiten tailer hontan lana, ze nahiko zenuen izan? Ni pelukerua. Da zergatik? Bo, ez jendeekin hitz egiteko. Bueno, eskerrik asko. Zuri. Bueno, eta zu pelukera ez bazinen izango ze lan nahiko zinun eduki, eta zergatik? Ba, nik izango nintzen irakaslia. Irakaslia, nire inoa, ze umeakin egotea asko gustatzen zait. Eta nik uste pazientzia handia dakatela.